Benina zubikara izan zen artetaren modelo, modeletako bat. Benina emezurtxiko urteko neskalinen zen orduan. Artetak kalean ikusi eta mezkatu zion ea bere modeloa izango zen. Neska posaren joan zen etxera pintorarekin. Izan dako kontatuz, baina irrieta egin zioten gurasuek. Esan zioten emagoldun kontua zela, modelo gisa gizaritzea, eta petxarunen ere ez. Basekiten ez, benina posizio bidela, pintorarekin, etxeri arti, alteratzen ateratzen galarrizi zioten. Zubi sarreko baino esen aterako, zubiko ituri urbila. Baina neska bizia zen benina, eta basekien ez, irara luzea egon zela iturian, ura hartzeko. Ezagun bati, usten zinun kantina, eta aitzake horrekin, artetaren e, estudiora joaten zen modelo bizea aritxera. Horrelase, egin zio eskion, eraretatua, artetatak, eturiko tarte horietan. Horren ondo gorde zuen sekretua, beninak, Ezen inor ez zuen ezer jakin urtean dan igaro arte. <coughs> benina hil izegora, ben alde zarreko uspak bat zela eta. Atetaren kuadro errepresioak jarri zituzten dedetako erakos joetan. Argazki zarrekin batera. Artetaren kuadro bati begiratu eta hau amona, benina da eta, esan zuen hilobabate. Horrela jakin zuen, zuen, entzun zuetxarreko izan zela, amona, eta ez egilea men egin zukura esanei. Modeloa izatea zen batera ezamurra sasoi batean. Fanbrismoaren are alego bireak zen. Beste pintore batek, Feliz Barriztenek, kontatu zidean arabera.